Martxoaren 28an jokatuko da urten Elgetako mendi lasterketa. 5. aldia izango du, eta antolatzaileek espero dute iazko kopuruetara heltzea. 300 gora lagun elkartu ziren lasterketa nagusian, eta 25 neska mutikoendako antolatzen duten antxumen lasterketan. Bai batean zein bestean, izena emateko epea Domekan zabalduko dute. Izen emate ontxe azaroaren 30 zabalduko da, goizien, eta zabalek egongo da otsailak 22 arte, gabeiko 15 arte. Eta igez moduen mantendu dugu, antzen lasterketako 350 dortzaldauz, eta antxumienetarako 50. Eta animatzen diazena, ongi etorriziok izango die, ez dakik beteko eguno ez, baina asmoa hori da. Lasterketa nagusiak, 16 urtetik gorakoendako den hauntzen lasterketak, 21 kilometro eta 1200 metroko desnibela izango ditu. Plazatik abiatu, Eguarbitzara igo, Goiko mendira egin, Aixolako urtegira jaitsi, Erdeiara igo eta amaitzeko Intxortako punta zapaldu beharko dute lasterkariek plazako helmugara iritsi aurretik. 12-16 urte arteko gaztetxoendako den antxumen lasterketak berriz 4 kilometro eta 250 metroko desnibela izango ditu. Plazatik abiatuko da hau ere, Goiko mendira igo, Larra Bilburuko pistara jaitsi eta helmugara iristea izango da parte hartzaile gazteenek egin beharreko lana. Azken urteetako ibilbide berdinak izango direla azpimarratu dute antolatzaileek, eta elgetarrek antolaketa lanetan eskaintzen duten laguntza eskertu dute beste behin. 5. urtea izan da, jentia ezagutzen dau, gazteen dako halako aukera asko ez dago, eta emoten dotzago aukeria karrera honetan parte hartzeko, eta herria hasieratik beti alde uki dugu, eta gauza politxena Elgeta baterako hori da. Jentia herrian dako lana itxia. Gainera urten hori arratzate udalatxekue aurreratu inda, orduen jentie forman entorriko da, seguru. Berriki jakinda aurten Leintz Gatzagak ere mendi lasterketa izango duela, Gatzaga Trail. Elgetako lasterketa baino astebete lehenago jokatuko da. Pozik hartu dute albistea Elgetan. Postekoa da, eta egunen baten lortzen dugun Baiaran liga bat itxea, karrera guztien artean. Fizio politxa da, azkenian da kirola, da natura, eta da lehia. Eta eskaldunen artean arek hiru gauzak beti garrantzitsuak izan dira. Esan moduan, Elgetako lasterketarako dortxalak Domekatik aurrera izango dira eskuragarri. Herrikrosa.eus webunean erosial izango dira.